denok apustu argia egin dugula gure herriak zero zabor, herriak bihurtzeko. Hondakinen eremuan ditugun eskuduntzak baliatuta. Izan ere, batzuek ahaztu nahi badut ere, udalok eta ondorioz mankomunitateok herritarrok sortzen dituzten hondakinak biltzeko ardura eta eskumena daukagu. Gure instituzioetan egoki ikusten dugun norabidean. Hala, Gipuzkoako herrietan zero zabor politikan oinarritutako hondakinen kudeaketa ezartzen hasi gara. Hots, hondakina zaborra gisa ulertu beharrean, baliabide gisa ulertzen duen ikuspegia. Horixe bai da, Europak ezartzeko eskatzen digun ikuspegia. Zergaitik, hondakinen kudeaketan beste eredu bat posible ez ezik, derrigorrezkoa ere bada. Egungo eredua apurtuta dago, eta ingurumenaren eta ekonomiaren ikuspegitik sostenga ezina da. Hala, erakundeen kudeaketak eskatzen dituen erantzukizunei aurre eginez, gure betea beharra da gure seme alabei honelako hipotekarik ez uztea, eta ingurumena eta herritarren osasuna errespetatuz, egungo ehuneko hogeita hamarreko biziklatze maila gainditu eta helburu ambiziosoak zehaztea. Hainbat herrietan ikusten ari garen bezala, posible bai da, ehuneko laurogeiko birziklatzea lortzea, eta horretarakoaz, herritar guztion alegina eta parte hartzearen bidez. Zentzu horretan, txalotzekoa da, diputazioak zero zabor norabidean, egungo hiru zabortegiak isteko eta errauste planta ez eraikitzeko hartutako erabakia. Horixe da intzuzen, Gipuzkoaren gehiengoaren nahia, eta erabaki horrek bat egiten du Gipuzkoaren nahiarekin. Erantzun positiboa ematen dio Gipuzkoaren nahiari. Errausketak ez du arazoa konpontzen, larriagotu egiten du. Birziklatza geldiarazi ez ezik, eregin txarra du ingurumean eta herritarren osasunean. Errauste planta batek sortzen dituen errautsak oso toksikoak dira eta oso kaltegarriak dira. Eta gainera, zabortegi berezietan gorde behar dira. Beraz, batzuk esaten dutenaren aurka, errauste plantak ez du zabortegien arazoa konpontzen. Eta gainera, zabortegi horiek oso arriskutsuak dira. Ikuspegi ekonomiko batetik begiratuta ere, bidere ezina da. Udalak oso larri daude gaur egun, eta ondorioz, ez gaude prest gure herriak urte luzetarako hipotekatuko dituen azpiegitura kutxako batera diruak bideratzea. Are gehiago, ikusi dugun bezala, posible denean diru gutxagorekin eta dirua xahurtu gabe hondakinak kudeatzea. Beraz, gaurkoan berriro gogoratzen nahi diegu hiru alderdi horiei, baita Gipuzkoako Diputazioari eta Batzar Nagusiei, edozein dela ere hartzen duten erabakia eta edozein dela ere hondakinen kudeaketarako erabakitzen duten planifikazioa, udalok ez dugula euro bakar bat ere bideratuko errauste planta eraikitzera, eta ez dugula inolako inposaketarik onartuko. Erraustea iragana da jada Europan, eta egun errauste planta duten herrialdeek hondakinak beste tokietatik eraman beste aukerarik ez dute. Inbertsuari buelta eman eta errauste planta bideragarria egiteko. Zabalgarbiren bigarren lerroa ez zabaltzea erabaki zuten aurrena. Eta orain ez dute baztertzen hondakinak beste tokietatik Zabalgarbira eramatea. Inbertsuak porrot egin ez dezan. Horrek, zer pentsatua eman beharko liguke guztioi. Zabalgarbiren bideragarritasuna zalantzan jartzen hasi dira batzuk. Gipuzkoaren kasuan ez da bideragarria, jai aurretik hila dago. Batetik gure herrietan ez dugulako apenis errefusarik sortuko, eta kopuru hori ez da aski izango errauste planta bideragarri egiteko. Ez handi, ez txiki, eta bestetik ez duelako finantzazioa bermatuta, ez udalen fiskal behintzat. Ondorioz, Gipuzkoako bi gehiengoak elkar ulertzera behartuta gaude. Ez daukagu beste aukerarik, eta guk elkar ulertzeko prestotasun osoa daukagu. Horrela, egin ezean galtzaile guztiok izango gara. Horixe da Gipuzkoako udalon sentimendua eta konpromisoa. Horregatik,
Diputazioari dei egin nahi diogu aurkeztu berri duen asmoetan atzera ez egiteko. Eta horretarako, Martin Garitano aldun nagusiari eta Juan Carlos Alduntzin ingurumen diputatuari gurekin biltzeko deia egin nahi diogu. Halaber, batzar nagusiei eskatu nahi diogu, gaur hemen azalarazi dugun gehiengoa kontutan hartzeko eta elkar ulertzeko urratsak